Still the moment as you shake and prance. Feel that loving as you twist and dance. Make the most of this chance. Ooh. And stomp your feet. Feel the thump of the ground underneath. Still the heart of the sound and the beat. Feel the love and romance. Ooh. Iritsi gara entzule denboraldi honen, bidaia honen azken geltokira. Urritik ona, askotariko hautsen bitartez munduko makina bat txokotara jotzeko aukera izan dugu naiz irratiko inetan. Orain, atxeden hartzeko unea iritsi zaigu. Barreneko jakinminari jaten emateko modua da bidaiatzea. Eta aranon, bapo gelditu beharrean, guri ere bidaiatzeko grina biderkatu zaigu saiotik saiora, 2022ko urrian hasi genuen bide horretan. Izan ere, tartetxo honetan horixe egin dugu entzule. Bidaiatu. Eta bidean jende pila bat ezagutu dugu norbere bizipen sortarekin. Bagu horien guztien bilduma egiten ahalegin du gara eta uste dut uzta ederra jaso degula. Beraz, plazer hutsa izan da, zuen laguntzaz gertuko altxorrak naiz urrutiko helmugak ezagutzea eta hortaz, espero dut aurrerantzean ere matxin saltoen pareko jarraitzea saltoz salto. Bien bitartean, laizter arte, zaindu eta bidaia ona izan dezazula entzule. Agur! Datorren geltokian abeltzaintzaren garrantzia hitz egingo dugu eta horretarako kalaska egitasmoa ezagutuko dugu. Abeltzaintza eredu txiki eta jasangarrietaz arituko gara eta nola hauek beraien lana transformatu eta balioztatzeko beharra daukate. Imanol Pradales EAJaren lehendakari gaiak, Andoni Ortuzar EAJaren Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eta Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak
Eusko Jaurlaritza berria osatzeko akordio programatikoak izenpetu dute. Aurreko bi legealdietan bezala Eusko Legebiltzarreko bigarren solairuan dagoen mahai bereziaren gainean sinatu dute. 100 orrialde dituen itunaren xehetasunak ostegun honetan emango ditu Imanol Pradalesek osteguneko investidura saioan. Hala ere, adostutako testuaren 20 orrialdeko laburpen bat zabaldu dute gaur goizean bi alderdiek. EAJ eta PSek Eusko Jaurlaritza berria osatzeko programa akordioak 5 ardatz eta 52 jardun arlo izango ditu Euskadi globala eraikitzeko asmoz. Gaur goizean sinatutako dokumentuak ongizatearen hasi du helburutzat eta bi alderdiek 13. legegintzaldirako dituzten lehentasun eta lan ildoak marrazten ditu. Baixoko ahozko handia berriz ere frantsesez izango da urten, baina irakasleek euskaraz pasatzea ahalbidetuko dute, hala nahi duten ikasleei. Seaskako publikoko eta pribatuko 100 irakasle jakinarazi dute Bizi eta Belarri Prest txapak jantziko dituztela ikaslei adierazteko babes osoa dutela euskaraz mintzatzeko. Ipar Euskal Herriko irakasle zuzentzaileei dei egin diete haiek ere ekintzan parte har dezaten. Hizkuntza eskakizunen aurkako epaia salatu dute Galdakaoko udaleko langileek. Elkarretaratzea egin dute salatzeko Bilboko administrazioarekiko auzien 2. epaitegiak baliogabetu egin dituela udal teknikari izateko deialdi baten hizkuntza eskakizuna. Realak iragarri berri du nor izango den emakumeen lehen taldeko entrenatzailea datozen denboraldietan. Jose Luis Sánchez bera Madrildarra izango da, orain arte Levante taldeko entrenatzaile izandakoa eta Atletico Madrilgo entrenatzaileoia. Geroz eta gertuako dira Sanferminak eta gutxi falta da uztailaren 6ko txupinazorako. Festa hasteko 17 egun falta diren honetan, 2024ko Sanfermin jaietan egitarau osoa argitaratu du Iruñeko udalak. Egitaraua 514 ekitaldi ofizialek osatzen dute eta 1,85 milioi euroko aurrekontua du. Jaiaren berezgarriak diren ekitaldiak daude, hala nola txupinazoa eta entzierroak, baita kultur jarduerak ere, kalean eta hiriko hainbat tokitako agertokietan banatuta. Ongi etorri guztioi, eguneko argazkiarekin hasiko gara. Imanol Pradales EAJaren lehendakarigaiak, Andoni Ortuzarre EAJaren Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eta Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak Eusko Jaurlaritza berria osatzeko akordio programatikoa izenpetu dute. Eusko Jaurlaritzaren gobernua osatzeko akordioa sinatu dute EAJ eta PSeko buruek. 5 ardatz barneratzen ditu dokumentuak. Pertsonak erdigunean, hazkunde eta ongizate eredua, eraldaketa energetikoa eta jasangarritasuna, bizikidetza, memoria eta giza eskubideak eta autogobernuan haztea. Ongizatean hazi izendatu duten akordio progresista dela baieztatu dute alderdietako buruek. Zerbitzu publikoak bermatuko dituen programa handi bat dela, gaur sinatzen duguna. Gure ekonomiaren garapena eta aurrerapena bultzatuko dituena, kalitatezko enplegu duinak sustatuko dituena, eta Euskadi eta Euskal Autogobernua une historiko honetan dagokien lekuan jarriko dituena. Ikuspegi progresista argiarekin eta arreta jarriz herritarrei benetan inporta zaien gaietan. Osasuna, zainketa eredua, enplegua, etxebizitza. Akordio honek egonkortasuna ematen dio gobernuari eta euskal politikari. Gehiengo absolutua dugu, bai, baina gainerako alderdiei ere eskua luzatu ere akordioak bilatzeko egiten dugu. Osotara 32 jardun arlo barneratzen dira dokumentuan. Osasun sistema unibertsala, hezkuntza, etxebizitza, berdintasuna edota autogobernua besteak beste. Autogobernuari dagokionez, etorkizuneko estatutua negoziatzen hasteko oinarriak jarri direla adierazi dute. Bi alderdiek bat egiten dugu ze gaiekin eta ze izpideak izan behar dira gure negoziaketa egiteko.
ez gerokoa, ez? Etorkizunera begira, oinarriak hor daude, ez da gauza gitxi. Logikoki, alderdi bakoitzak bere nortasuna dauka, baina oinarri hortan amankomunean ditugun hainbat gauza jarri ditugu. Ez da, abia puntu txikia, nik esango nuke, abia puntu oso ona dela. Adostutako arloak garatzeko hartuko diren neurriei buruzko argibiderik ez dituzte eman. Hori Imanol Pradales EAJko lehendakarigaiaren esku utzi dute. Neurriei buruzko goraberak ostegunean azalduko ditu, lehendakaria inbestitzeko bilkuran egingo duen agerraldian. Gobernu batzordearen bilera ezohikoa izan dela, hoi ez ditugun gauza batzuk egin ditugulako. Lehenengoa izan da, denokinen jakitun, gure azken gobernu batzordea zala, eta sail bakoitzaren gaiak aurkeztu ala, lehendakariak gogora erazidu, agintaldian hartzen genituen, sail hartzen genituen azken erabakiak zirela. Eta gobernu batzordea bukatuta, lehendakariak esker honezko hitzak izan ditu, gutariko guztiontzat, eskertu digu eman diogun babesa, eta eskertu digu egin dugun lana, esanaz, bere ustez, Euskal Gizartearen onerako izan den lan bat izan dela. Debagoieneko ospitaleko eraikin berriaren lehen harria jarri dute gaur goizean Arrasaten. Iñigo Urkullu bertan izan da lehendakari gisa egiten duen azken ekitaldi ofizialean eta bere etorkizunaren inguruan galdetuta hausnartzeko tarte labur bat hartuko duela aurreratu du. Barruan, esartuko du dokumentu hau, 16 eta 17 urte bitartekoek gurasoen baimenik gabe abortatzeko aukera babestu du Auzitegi Konstituzionalak. Horrekin batera, ospitale publikoak ezarri ditu praktika hori bideratzeko zentro gisa. Gaur epaiketa bat hasi da aterpetxeetan garbitzaile jarduteko lanpostuak egonkortzeko Gipuzkoako Diputazioaren deialdian ezarritako hizkuntza eskakizunen aurka eta horren kontra egite aldera elkartu dira langileen ordezkariak. Udane, konta iguzu. Azkenaldian oroa epaitegietatik iristen ari diren epaiak ikusita, Euskal Herrian lan eta bizi euskaraz egin nahi dutenei, bigarren maila batean jartzen zaiela esan du Gipuzkoako Foru Aldundiko LAB sindikatuak, bai herritar bezala hizkuntza eskubideak urratzen zaizkielako administrazioan jarduera euskaraz egin nahi izanagatik eta langile bezala ere ez duelako bermatzen lana euskaraz egin ahal izatea. Epaiek diote euskara bai, baina denek ez dutela derrigorrez jakin behar eta horrek baldintzatzen du hizkuntza eskubidea bermatua egotea. Gaurkoan euskara eskakizunen aurkako errekurtso bat tarteko, aterpetxetako garbiketa eta jantokiko langileen egonkortze prozesuaren aurkako epaiketa egiten ari dira Donostiako Justizia Jauregian, hemen bertan eta elkarretaratzea egin dute LAB sindikatuak deituta, euskararen aurkako oldarraldi judiziala gaitzetsi eta euskaraz lan egin eta bizitzeko eskubidearen alde agertzeko. Euskararen aurkeko oldarraldi judiziala gaitzetsi eta euskaraz lan egin eta bizitzeko eskubidearen alde agertuz, Gipuzkoako Foru Aldundiko LAB sindikatuak elkarretaratzea egin du Donostiako Justizia Jauregian.
gertatzen dana da Euskal Herrian lan eta bizi euskaraz in nahi deunok bigarren maila batean jartzen gehala, bai herritar bezala hizkuntza eskubideak urratze zaizkigulako administrazioan harrera edo jarduera euskaraz in nahi izanagatikan eta langile bezala ere ez dulako bermatzen lana euskara seinal izatea. Epaiek diote euskara bai, baina denek ez dutela derrigorrez jakin behar, eta horrek baldintzatzen du hizkuntza eskubidea bermatua egotea. Gaurkoan euskara eskakizunen aurkako errekurtso bat tarteko, aterpetxeetako garbiketa eta jantokiko langileen egonkortze prozesuaren aurkako epaiketa egiten ari zirela batu dira epaitegi aurrean. Dagoeneko 5 bat prozesu daude epaitegietan hizkuntza eskubidea urratzen dutenak. Prozesu horiek behintzat derrigorrezko hizkuntza eskakizunaren baldintza dutelako. Badia 4 behintzat egonkortze prozesuetakoak, baina bada administrarien ohiko deialdi bat ere epaitegitan arrazoi berdinangatikan. Horrelako epaien aurrean kalera irteteko eta salatzeko deia egin du Labek euskararen aurkako oldarraldi judiziala gaitzetxez. Jakiten dugun bezain pronto prozesuak epaitegira etortzen diala, langileak deituko ditugu mobilizatzea, epai egunetan ere mobilizatuko gea eta epaiak etortzen dian momentuan ere, zer nolakoak etortzen dian ere kalera aterako gea, ikusten dugu gizarteak jakin berdula ze gertatzen nahi dan eta honen aurrean erantzunak eman behar diala. Zuzenbidearen eta justiziaren ikuspegitik euskarak bizi dituen arazo eta erronka nagusiak aztergai izango dituzte hainbat legelari eta dituk datozen ostegun eta ostiralean hilaren 20 eta 21 Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroetan. Azken aldian hautsa harrotu du administrazio publikoak lan deialdi publikoetan ezarritako hizkuntza eskaeren aurkako hainbat epaik eta testuinguru horretan legealdiaren eta kontratazio publikoaren alorrean euskal hizkuntzak dituen desafioei aurre egiteko balizko tresnak izango dituzte mintzagai. Zuzenbidearen eta justiziaren ikuspegitik euskarak bizi dituen arazoak eta erronkak aztergai izango dituzte uda ikastaroetan. Datozen ostegun eta ostiralean Donostiako Miramar jauregian egingo diren jardunaldietan egungo desafioei aurre egiteko tresnak aztertuko dituzte hainbat aditu. Kontratazio publikoan eta enplegu publikoan euskarak bizi duen egoera jorratuko da baita ere. Horrela, Euskal Autonomia Erkidegoan ofiziala den euskararen oinarri eta garapen juridikoa bere egungo egoera eta etorkizuneko erronkak eta hori aurre egiteko tresnak aztertzea izango du helburu nagusia ikastaroak. Euskalgintzari loturiko albistei segika, ahozko handia euskaraz pasatzeko aukera segurtatuko dute hainbat irakaslek. Sare publikoan ikastetxe jiristinoetan edota sehaskan jarduten duten 10 irakasle elkartu dira asteazken honetan Baionan antolatu duten agerraldian azterketak euskaraz egiteko borroka luzean aurrera egiteko ekimen berri bat jakinarazteko. Ahozko handia euskaraz pasatzeko aukera segurtatu nahi diegu ikasleei. Ikasle euskalduna askatasunez euskaraz ariko da gurekin azterketa denboran, hala nahi badu. Pentsatu dugu ahozkoa aukera izan zitekeela, beraz, aukera hori emateko ikasleei, eta niri normala iduritzen zait ikasleek haien eskolaritate guztia euskaraz egin baldin badute, azterketa euskaraz ere egitea. Beti justua iduritzen zait, ez euskaraz izatea, frantsesez ikasi dutenek, frantsesez egiten duten bezala. Identifikatuko gaitzaten ikasleek ikurrak eramanen ditugu soinean. Azken urteetan, edatu diren hau bizi eta belarri prest ikurrak erabiliko ditugu, naturaltasunez irudiekatzen dutelako euskaraz bizitzeko dugun nahia. Tapenetik ikusiko du ikasleak babesa baduela, beraz ikusten balin badu frantsesera egiten da aparritar zekin nola egiten den hori euskaraz, laguntzaile bat nahi bauzu, laguntzaileak bera diagdanik txapa badu, horrek nahi du segur aski gero gelan diren irakasleak ere ukanen dutela, hortik aintzina izanen da babesa eta euskaraz pasatzeko aukera. Ikasle euskaldunei beraz, deia luzatzen diegu nahi izan ez gero aukera hori balia dezaten, eta irakasle euskaldun eta euskaltzaleei deia luzatzen diegu mugimendu honetan parte har dezaten ikasleak sustengatuz
basoa euskaraz iragateko urrats honetan. Gai zalatuz mozalegia aplikatu diote Ernai Gazte Antolakundeari eta ondorioz ia 300.000 euro ordaindu beharko dute kideek isunetan. Joan den maiatzean eman zuten horren berri eta orain irailaren 8an manifestazio bat egingo dutela iragarri dute taldearen kontrako operazio judizialak dituen oinarri politikoak salatzeko. Ernairen aurkako operazioaren aurrean gazte borroka geldiezina dela aldarrikatuko dugu irailaren 8an Donostian. Izilik geratuko ginela, uste bazuten, oker dabiltza. Geroz eta gazte independentista gehiago gara. Eta kaleak hartzen jarraituko ditugu. Irailaren 8an Gazteok Donostira. Bat eginez, independentziara. Iruñean, Katakrakek eta COP57 eraikin bat erosi dute Alde Zaharreko kale nagusian hiri lurzorua higiezinen espekulaziotik askatzeko. Katakrak eta COP57 kooperatibek Iruñeko kale nagusiko 54ko eraikina erosi dute. Hilabete askotako lanaren, irudimenaren eta negoziazioaren emaitza izan dela nabarmendu dute. 2023ko azaroan erosi zuten eraikina eta gaur postasun handiz eman dute honen berri. Nerea Filat Katakrak kooperatibako kideak eraikin honen berebiziko garrantzia azpimarratu du. Eta Jone Otsoa, COP57ko idazkariak adierazi duenez, eraikina erosi dute higiezin espekulazioari aurre egiteko eta hiriko lurrak askatzeko. Eraikin honek zelulak dionez eta artxibotan aurkitzen dugunez, 1700. urtean hasi zen eraikitzen, jakin badakigu hau ez dela garai horietako eraikin bat, hain zuzen ere hemen oso bizi handiko esparru bat izan delako eta modu batean eraikinak, patioak eta nolabait hemen bizi izan den giroak eta arimak eraldatu dutelako hemen daukagun edo itxura guzti honek. COP57 1985ean sortutako finantza zerbitzu etiko eta solidarioen kooperatiba da. Eta bere helburua ekonomia sozial eraldatzailea oinarri duten proiektuak bultzatzea da. Euskal Herrira 2015ean iritsi zen eta proiektu eraldatzaileak finantzatzen ditu. Azkena eraikin honen erosketa izan da. Katakrakek bere aldetik 2013ko abenduan ireki zituen ateak eta argitaletxea izateaz gain, enpresa politiko bat da, langileen kooperatibaren eta asanblada militante zabalago baten artean osatuta. Espekulazio merkatu batetik espazio hau ateratzea, salbatzea, ez? Azkenean, helburu bakar batekin eta izatea ekonomia eraldaketa batera jartzea metro guzti hauek. Iruñako, lehenengo auzoko, Iruñako jendearentzat, Nafarroako eta Euskal Herria osoko pertsonentzako. Adierazi dute iruindarrentzat eta orokorrean gizarte osoarentzat zuzendutako proiektua dela. Naiz eta oraindik ez duten zehaztu zer nolako proiektuak egingo dituzten. Aurrerago xehetasun gehiago emango dituztela azaldu dute. Udara begira, udalerri Euskaldunen mankomunitateak eta bertako kide diren hainbat udalek bertatik bertara kanpaina abiatu dute gure herria, gure hizkuntza eta gure produktuak aldarrikatzeko. Kanpaina aurkezteko gurean dugu Goizane Arana UEMako Euskara teknikaria. Ongi etorri Goizane. Eskerrik asko. 5. aldiz Euskara bultzatzeko kanpaina abiatu zenuten ekainaren 8an, zertan datza kanpaina honek eta zein da helburua? Kanpaina honen helburu nagusia da, gure herrietara bisitan datozen bisitariei erakustea bertan badagoela bizik dagoen hizkuntza bat, ezaugarri oinarrizko dena, identitatearen parte den, ezaugarri nagusiena dena, eta hori erakutzen nahi diegu, azaleratu nahi diegu, badagoela hizkuntza bat biziri dagoena, komunitate bat, euskaraz bizi dena, eta bide batez gonbidatu nahi ditugu euskara praktikatzera bertako herritarrekin eta zerbitzu sektorearekin batez ere. Eta horrekin batera zerbitzu sektorean lanean ari direnei adierazi nahi diegu etortzen den guztiari erakusteko gure hizkuntza. Euskalduna izan, ez izan, guztiei erakusteko eta askotan gertatzen delako, iruditzen zaigu kanpoko hitzailea interesatuko euskara agian oztopo bat dela eta iruditzen zaigu justo kontrakoa, ez?
benetan bisita interesgarri eta oso bat izan nahi baldin badugu, hizkuntza ere jasoko duen bisita bat izatea, izango dugun esperientzia askoz ere osoagoa izango dela eta benetakoagoa izango dela. Euskarak, beraz, nortasunaren parte, gure nortasunaren parte dela erakusteko kanpaina da beraz. Zein herritan hartuko da parte kanpaina honek? UEMako herri guztietara zabaldu dugu, eta egia da guztiek ez, baina gehientsuenek baliabideak erabiltzea erabaki dutela, eta ez dakit kopuru zehatza zaten, baina UEMan 111 herri daude, eta gehientsuenek bat egiten dute kanpainarekin, eta sortu ditugun baliabideak erabiliko dituzte. Beraz, bisitariek hainbat lekutan izango dute aukera, bai bisitariek eta baita bertakoek ere, bertakoentzako ere bai da azkenean kanpaina hau. Bide batez erakutzen nahi dugulako, euskara ze garrantzitsua den eta erakus leio ere badela nola baitez, eta orduan, nik uste guztiontzako kanpaina dela, eta beraz, UEMako herriak horren beste izanik, zabalkunde handia izango du kanpaina honek. Baliabideak batzuk sortu dituzuela esan berri duzu, zer nolako baliabideak dira, adibideak badituzu? Bai, batetik baditugu zerbitzu sektorean lanean ari direnentzako eskuorriak sortu ditugu, esaten duena, euskara gure balio erantsia dela, eta bertan ikusi dezakegun bezala euskarri hau ez, adierazi nahi dugu, datorren guztiari lehen hitza euskaraz egitearen garrantzia, azaldu nahi diegu zerbitzu sektoreko guztiei. Bai, asko euskaldunak direlako, bertakoak direlako, eta ez baldin badira ere, nolabait erakusten dugulako hemen badela hizkuntza bat, eta aukera bat ematen dugu praktikatzeko, ezta? Eta horren bidez, gonbidapena egiten diegu euskara erabiltzeko egunerokoan, eta gure zerbitzuaren berri ematen diegu, itzulpenak behar izan ez gero eta horrelakoak eskaintzeko. Eta gero bestetik baditugu bisitari begirako euskarriak, ez? Batetik, ongi etorria ematen dien euskarri bat, bisitariak gehien bat mugitzen diren guneetan zabaltzeko diren euskarriak, ez? Kanpainaren berri ematen dugu, udalerri euskalduen mankomunitatearen berri ematen dugu, eta gure hizkuntzaren berri ematen dugu eskuorri hauen bidez. Euskaraz eta ingelesez sortu ditugu paperean, eta gero katalanieraz, gaztelaniaz eta frantsesez QR bidez irakurtzeko aukera daukate. Eta gero bestetik, jatetxeetan jartzeko mahai gainekoak ditugu. Etortzen den gure jatetxeetara etortzen den orori, mahai gainean, ikusi ahal izango du, kanpaina honen berri ikusi ahal izango du, eta hainbat hitz praktikatzeko aukera eskaintzen dugu bide batez, ez? Oso ohikoak diren egunerokoan, jatetxeetan, eta eskaerak egiteko, eskerrik asko, ze goxoa dago, eta horrelako hitzak praktikatzeko, agurrak ere bai ez, aukera eskaintzen diegu. Eta aurten gainera nobedade bezala, jarri duguna da, aukera, nire bidaiaren soinu banda deitu diogun, musika zerrenda bat ere sortu dugu, eta pixka bat esaten dugunez, esperientzia hori benetan osoa izan dadin, gure hizkuntza, kultura aberats bat da, eta kultura aberatstasun horren barruan badaukagu euskal musika, ez? Eta euskal musika suposatzeko ere aukera eskaini dugu, eta musika zerrenda bat sortu dugu, aurten sortu dugu lehenengo aldiz, eta ikusiko dugu gero honek ze bide ematen duen, baina iruditzen zaigu aukera polit bat dela, pixka batez, gure kultura gertuagotik ezagutzeko, ez da? Eta esandako bizipen hori osoagoa izan dadin. Eta gero hiztegi txikiak ere, liburuxka tamainako poltsikoko hiztegi txikiak ere sortu ditugu. Hainbat turistak daude, hainbat gunetan zabaltzekoak direnak. Eta gero, kanpaina bere iragartzen duen espota, ez da? Horietzen dira, esan dira zuen diren herriak. Bai, barkatu izan, laster ikusiko dugu espota, hala ere, esan bezala, nobedadekin dator aurtengo edizioa, esan bezala, 11 herrik hartuko dute parte, naiz eta herri gehiago parte hartzeko aukera ere badagoen, 5. edizioa da aipatu bezala aurtengoa, nolako feedbacka izan duzu aurreko urtei begira? Egia esan oso ona, asko eskertzen da, eta gainera bisitariengandik bereiengandik ere bai, ze bertan gure helbideak eta jartzen ditugu, eta gomendio desente etorri zaizkigu, Euskal Herritik kanpokoa den jende batek idatzi izan digu, eskertuaz, mezuarekin, oso baliagarria izan zaiela,
irakurri duten hori, eta sentitu dutela benetan, guk esaten dugun hori, zuk behin kaixo egunon bat esaten duzunean, nola beste zerbait sortzen denez, beste bide bat irekitzen denez, harremanetarako beste bide bat zabaltzen den, eta gertutasun hori sortzen denez, bertakoekin, eta nola, sortzen den bestelako erantzun, positiboago bat edo. Eta gero bestetik, akats batzuk tarteka egin izan ditugu eta horiek zuzentzeko gomendio batzuk ere izan dizkigute eta baita esan digute laguntzeko prest egongo liratekeela, beraien hizkuntzan, idatzi nahiko bagendu edo, itzulpen lanak egiteko laguntza eskainiko likuketela, esanez, hainbatek idatzi izan digute. Eta jatetxetan asko dira, behin eta berriro eskatzen digutenak mahai gainekoak nahiko lituzketela. Beraz esan dezakegu erantzun ona izan duela. Eskertzen dela egiten duguna. Ea horrengo kanpaina nola doa, ziurre positiboa izango dela baita ere, noiz arte irango du aurtengo kanpainak? Kanpainak ofizialki iraiaren erdirarte irango du, baina aldi berean euskarriak hor gelditzen dira, beraz urte osoan zehar ere bai, erabiltzeko modukoak dira, naiz eta foko nagusia orain udagarean jartzen dugun. Iraiaren 15 arte izango da, komunikazio kanpaina, baina euskarriak gero mantenduko ditugu. Ze badira hainbat herri, ez dutenak bisitariak ez dituztenak horren beste udan jasotzen, baita urte guztian zehar ere, eta adibidez Sagarrotegi garaian, herri batzu baditugu, Astigarraga, Hernani, Sagarrotegi garaian, urtarrila, apirila bitarte horretan bisitari desente jatzoten dituztena, eta, beraiei ere aukera eskaintzen diegu, garai horretan ere baliabide hauek erabili ahal izateko. Eta ostalaritzan edo bestelako dendetan jabeak direnek oraindik parte hartzeko aukera badute? Bai, badokate parte hartzeko aukera, gainera esaten diegu, eskaerak egin nahi izan ezkero, telefono zenbakiak eta emailak eta jartzen ditugu eta aukera izaten dute eskatzeko. Bai, estokean beti material bat usten dugu, badazpada ere, eskaera gehiago iritsiz gero, erantzun ahal izateko. Baliabideak eskuragarri daudela beraz. Goizane, horrela amaituko dugu elkarrezketa, espotarei egin mango diogu laster paso, eskerrik asko informazioa helaraztearren. Ea gure herrietan kanpainarekin loturiko informazioa lortzen dugun. Eskerrik asko zuei. Gure herria, gure hizkuntza eta gure jendea ez da postaletan eta argazkietan kabitzen. Horregatik, bertatik bertara kanpainarekin gure bazterrak eta gure herriak beste modu batera ezagutzeko bidea erraztu nahi dizugu. Mailan esertzea, bertako produktuak dastatzea, edota gure bazterrei hitz egiten ustea bihur daiteke bidaiarik ederrena. Bizirik gaudela sentitzeko pasaportea. Izan ere, euskararen herria da gurea. Hemen euskaraz bizi gara eta elkarren ondora bilduta sentitzen dugu babesa, hurbiltasuna, hizkuntzaren arnasa. Bertatik bertara. Ongi etorri eta on egin. Amaierara heldu gara, informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Maixak, makalak eta malakiasen zure doinuan aizea bestearekin bagoaz. Arratsaldona pasa. Inoiz ez gelditzeko itxaropen hitzek ez dute balio zu berri sentitzeko.